Arratsaldeon, Josu. Iepa, txaldeon. Guztia. Horita zu. Hemen, talla lanetan, eo? Bueno, divertitzen. Gainera, bala ostia baldin badokat, azten nahi zunekin eta hori male ostia pasatu zen. Terapia moduan, talla, terapia moduan, bai. Joan, hemen ikustu zaitu, zura lan zen, bai. Eskultore ere bai, bai tale. Musikari ere bai, bai tale. Berako bandako zuzendaria ere bai. Eta koralako zuzendaria bai. Bandako zuzendaria ere bai. Zuhiltzaile voluntario ere bai. Voluntarioa ere bai. Striperra ere bai, tarteka. Ere bai, tare. Vale. Zer da ine ez tezuna, bizi momentan? Larrua jo. Hori ez dut egin, nago virgen. Hori. Antzietik eta gibetik, bai. Bai, eta porratzeko gogoi gabe edo. Pues bai. Hori ez dut sinisten. Tarrukotzean hori ez dut sinisten. Pues nik ez dakit hori gezurrak erraten. Bueno, bueno. Musikari ere, bai, hamar instrumento gotzen behin dituz? Bai, iria zen nintzen, poso pianokin, organokin ere, txistukin, gitarrakin, flauta zuzena, eta gero flauta trabesera, karina, musu gitarra, baitare hori izkilak, hori jotzen dugu... Partiturakin, ez da? Partiturakin, bai. Orain ere jotzen duzu? Ez, zergatik, bueno, orain ja eskeria sartzen ari naiz, eta igotzeko orain eta galeko sartzen zait, baina garai batean baita ere, pues hori lengua paisa, ja, hilda. Eta, pues, hobe, hitzela eta hijo puta bat zela, eta... eta, bueno, nintzen, baina behin batean, ni han jotzen, eta hartu zuen sokak, zileko sokak, eta lotu zuen, eta nik ez jotzeko. Osea, kabroi hori, hori ez zela pesa eta ez ez. Alegina, bai. Apaizakin, ez zinen ondo behin konpontzen. Bueno, ni hamaika urte egon nintzen apaiz estudiatzen. Abai, eta zintzen dut, utzi? Ba, bueno, utzi. Idatzi nuen artikulo bat, eta Liza sartu zen eren kontra, komunista, mason, eta ez dakiz zer. Eta orduan, eren zen, bueno, keos den, panelkur. Eta utzi nuen. Eta Liza utzi zen. Bai. Itu beste kontuat, Guardia Zibilak, ondo sortu zaitu, ezta? Ondo sortu zaitu zu Guardia Zibilak. Ezagutzen ditut, bai, bai, bai. Niri respetatu dute, eta orain, baita ere, respetatzen naute. Liburu bat egiatzen zen, nuen? Bai, eta liburua... Guardia Zibilarekin topaketan. Lortzean, bai, lortzean, aparkatu nuen kartzelan ezin, eta sartu nuen hori karta batekin eta bi liburukin. Bat dedikatua. Hemen traste mordioa daukazu? Bueno, bai. Zau gustatzea izu, gordetzea? Niri gustatzea gordetzea. Mira, abizo, adibidez hori hor, bakat alambre batzuk, pues alambre horiek... Txarrantxa, esate dugu. Bai, ziren, alambre hori, alemanenak, bigarren gerra mundialekoan. Josu, auspo hau? Atatxina. Galanta da, eh? Bai. Apaiztegin zeik hasi zen duen, hamaik hartutan. Pila gauzak hori, latina, frantzesa, inglesa, eta grekoa, eta hebreoa. Bai, ere? Bai, bai. Gero baita ere, batzen ziguten dibujo artistiko eta dibujo lineal. Fizika, kimika, bai, fizika, kimika, eta parte hortikan, gero, pues, bueno, gramatika eta dena. Zenbat urtekin sartu zinen? Hamaika. Eta hor, nera bezaroan, seksualidadia ez natzen aidanen dabar, hori reprimitzia? Ni bak, zekien, nola funtzionatzen zuen seksua, baina ez niria. Claro, ez dena. Erabaki nuen hori zientifikoki ikustea nola funtzionatzen zen neria. Eta horreri baita ere bakat hori eskultura bat dedikatua. Eta eskultura da eiakulezio kosmikoa. Bueno, eta probatu zen honzuk zere... Bai, hori, bai. Bueno, baita ere nire esperientzia seksuala izatu zen hemen, bueno, hor bat zen, bueno, garpinteria atatxina eta ez dakizera. Eta nire nintzen hor taliatzen eta ez dakizera zerbait egiten eta pise egiteko gogua eta onduan zen oliategi bat. Eta kanpotikan hasi nintzen pise egiten. Eta etorri zen, ez dakit zen oliaskoa edo olua edo ez dakit zer, eta ikusi zuen hori xixari bat eta eman zidan pikotazo bat dela letxe. Baixa, bai, eh? Joan nintzen dendara eta, bueno, nire ama ez dakit... Zan, txilibiton? Bai, txilibiton, bai, bai. Bai, eh? Bai, bai. Mokoka? Joder! Hortengo udaran, telebiztan ikusi zaitu. Bai? Bai. Zeba? Kantari. A, kantari? Bai. Kasatu nuen kanta famatu hori korruko txuko txuko. Korruko txuko txuko gukek abesten dugu, baina nik ez nekin noik kanta erotikoa zenik. Jo, bar. Kanta erotikoa da, inkluso... Letra, bai. Eta kanta da, a ber, nik ondo. Txutxurruko txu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 t
Bueno, ez da, aita ganbaran eta amazu kaldean neska mutilak berriz eskalen azpian kurrukutxu kutxuku ez neri ukitxu aita ganbaran da eta sentituko gaitxu kurrukutxu kutxuku. Altzik ez da altzaten, jaunik ez da altzaten, zure laguna hiltzen. Lehen jozu? Bueno. Hau, zaure kanta? Bai, nire kanta nik egindakoa, bai, bai, bai. Bestia, dana beltzegin jotzen. Beltzegin, bai, bai, nire tono preferidua da hori. Jozu, gertatzen zaizu jotzen izela unkitu? Unkitu, emozionatzea? Emozionatzea, nire baita, nire horrein ez hiltzen bazait norbait maitatua. Eta nire organuan jotzen, egon du nahiz jotzen eta negarre egiten. Eta ezin ikusi eteklak eta ez dakit zer. Normalki triste zarenean desagoatzen zara hori musikakin. Bueno, bueno. Bestelakoik? Pozoak egoz egitekoik? Katxonde moko zehoz, eh? Ezkondu ginen gabilan, joan ginen oera, joan ginen oera, zenarra jarri zitzaiden, jatzeko zaurrean, eta neskatila gazte. Ei, argatu, nola pasa gaua, nola pasa gaua. Diabruak eraman dezala, interesatuak, interesatuak. Nik orain nahiago dut, gazte sasoikua, hogei urtekoena. Zakil haundikua, zakil haundikua. Azken berzoiek, normalki, apeizek egin duzuten hori rekopulazioan, sobera fuerte eta apeizek ez zuten... O, zentzuen, ez da? Zentzura eta inkizizituk eta behar lan egin da, ez da? Boi osu, harki ega, baina asko narrare guztu asko do, eh? Koia jauna, josu. Ezkerrik asko. Ez da zerik, nahi duzun arte. Bai, atzalde bikain hau, gurekin emateatik. Ba, ba. Segi olaxe, zure askotariko lanoitan, eta bukatzeko kantan bat eskatu dorko izu. Bueno, li, proposatzen dizu eta kampanadez Amortz. Amortz. Eta ordu gutaz ezait eta jotzen dut baita organoan. Nik ezkilako ditzaket? Bale, ezke bezalaz hori nik ezin dut hori... Zuekin guztiokin, Josu Goia, Luziaken, kampanadez... Amortz. Amortz. Amortz, fan un cri per la guerra dels tres fills.